karrerangai ja hause uneltzeko gogotxu oinan eta bueno ja hasi ga ja martxa. Ze mu sentitzea latozen entepetako. Bueno, ba oine gure ekipu hause eskapa den bile klasifikazio sekundarizuen bile goiez eta gerri mota. Azkeneko etapak etxekoak dira hor tope matia espero zuez. Bai, bueno, azken ineto dana moti karrera danetan da gure helburu. Eta bai, azkeneko egitzen da, azkeneko egune oso gogorra izan da. Zun nola ikuste zu aukera eskapatan ibiltzeko eta bigarren mailako zankepeten gazin borrukatzeko? Ba, bueno, horretxen bila jungoa, ez da, gero zen urtengo da, baina bueno, horretxen aleginen gogu eta espero ondana ondo juti.